Maimai Pupeini Pulamien, Maimai Konputze, Intze Iban Gartzia Pinen, tainitugun Euskal Herria, País Basko Mapumeu. Kaixo anait arreba guztiei, kaixo guztioi, Iban Gartzia naiz, Euskal Herrikoa. Nire esperientzia kontatu nahi dizuet pixka batez, Walmapuko proiektu bat nekan, herri maputzeekin konpartitzeko esperientziak eta benetan ezagutzeko beraien egoera nolakoa zen. Historikoki informazioa izan badakagu, baina ez da berdina han bertan egotean eta konpartitzen naiz, herria berarekin bizi izaten duen guztia. Orduan, abiatu nintzen proiektu honetara komunitate Maputze batengana, zuzenean jun nintzen Kimtze Mapu, radiokomunitaria Kimtze Mapuren gana, harremana zuzena bagenun baita Bidasoaldeko beste errati komunitaretik, Antzeta erratiaren bidez. Eta, han agertu nintzen hasieran ja, eta, hango familia Maputzekin konpartitzeko, ateak hasieratik ireki zizkiaten, eta familiakoa izango banitz bezala onartu ninduten. Eta, hor pixkanaka nire helburuak ziren, benetan herri horren errealitatea nire begiekin ezagutzarena, gertutikan ikusteana, ze bizimodua, historikoki ze jasan izan duen herri horrek, baita ere, gaur egun bizi duten egoera ondo ikusteana, zer represioa jasaten duten estatuen aldetikan. Eta hori izan zen, hasiera bateko helburua, eta hortan murgildu nintzen, humiltasun osoz herri horrekin, eta hori bilen nintzen, beraien mesedetara bintzat, sortzen ziren mesedetara parte hartzen, komunitatean lan komunitarioa egiten, irratian behar zenean baita laguntzen, bizi lagun zehatzak edo familiar desberdinak eskatzen baziaten mendira jutearen aidiekin egurran bila edo patatak ateatzea, baratzen, animalikin. Azken finean, pertsona normal baten lana egitera jo nintzen, esan dudan bezala humiltasun osoarekin, gertutasuna hori nabaritzen, sentitzen beraiekiko, beraiek azkenean erekiko ikusteko baita, pertsona normal eta horrun naiz nintzela, eta hor pixkanaka juntzan, pertsonen arteko harreman normal bat sortzen, ni gerora jo nintzen nire zaretxoak egiten, hasi nintzen mugitzen Walmapuko herri desberdinetatikan, kontaktuak egiten, eta egia bada, zaila baldin bazan hasieran inorren bidez juten ez zarenean eta kontaktuak dituzunean integrazio lan hori ez da bat erreza, normala da zaila izatearen, azkenean herri honek asko sufritu du bere historian zehar, eta kanpotarrak etortzearena mesfiaki, jokatzen dute zurekiko, zea ez dira fio, benetan ze paperaz jokatzen ari duzu nor, baita estatuek eta erabiltzen dute kanpoko jendea, pixkat sartzeko komunitateetan eta informazio hori sortzeko, pasatzeko baita estatuari, gero azkenean errepresioa erabiltzeko zuzenean komunitateen gana. Orduan esan duan bezala, hilabeteak pasala, jo nintzen geroz eta gehiago integratzen, ere zarea egiten, jo nintzen Baldibia alderan ere lagun desberdinekin sortuako harremanen arabera geroz eta jende gehiago ezagutzen, implikatzen lof desberdinetan, eta gero baita Temuko aldera bizkat iparralderun jo nuen baita, hor bazegoen FEMAE, Federación Estudiantil Mapuche, ematen zituen historia ikastaro batzuetara apuntatu nintzen,
Eta, bueno, hori azkenean, benetan, ezagutu nun gertutikan, benetan historia, Mapuchen historian zehar jasan duten guztia, eta egia zen, hain hor sentsibilizatu nintzen askoz gehiago benetan bizi izan duten guztiarekin historian zehar, eta, bueno, azkenean, ulertu nuen are gehiago, gaur egun zituzten aldarrikapenak eta borroka biziri dagoen borroka baita zergatikan, zergatia. Hor baita sortu zitzaidan beharra handia azkenean herri bat errespetatzeko eta hobeto ulertzeko hezkuntzatikan dela uste dut, eta bueno, hor piztu zitzaidan, gogori pixkat hizkuntza bera ikasteko, ulertzeko benetan asko hobeto beraien kultura, beraien kosmobizioa eta sinismenak, Eta, bueno, horren arabera, bazegon beraiek egiten dituzten internado linguistiko Mapudungun da berez beraien hizkuntzaren izena. Internado horietan, barnetegi horietan parte hartzen ari nintzen, justu nire atziloketa eman baino lehen. Kontatuko dizuet gutxi bera, justu hori, oin dela aste bat justu, barnetegi horietan parte hartzen ari nuela, eman zala justu hirugarren egunean geundela, ahi ginen barnetegian kanpo, gindoaz aktibitate bat egitera kanpora, eta justu hor dana kanpoan geundela, etorri ziren 3 polizi, PDI-koak, Polizia de Investigación, txiletarra, eta beraiekin inungo identifikazioa eta eman gabe, beraie informazio bat eman barziatela, eta beraiekin igotzeko kotxera, eta eramango nindutela informazio bat ematera, zeran gauzak oso raro ikusi nituen, ez nun ulertzen ze gertatzen ari zen benetan, eta ikusi nuenean nolako jarrea zekaten, eta zanien benetan identifikazioa nortzuz ziren beraiek, nintalako igoko inorrekin kotxe batean jakin gabe nortzuz ziren, orduan plakatera ziaten, pedikoak ziela, eta bazegola nire kontrako espulsio eskaera bat, orduan informazioa eman bar ziatela, eta beraiken jumarrentzena bai edo bai. Momentu hortan pixkat urduri jarri nintzen, eta zanien ez nintzelako inora jungo, eta internadako arduradunekin hitz egin behar nuela, jakin arazteko gertatzen ari zen guztietaz. Justu beraien goi-mandu bat horri zen, hor bertan jakinarazi zidan niri bakarrikan ze ziren, ze akusazioak, hor hasiera batean esaten zidan informazio bat bazegola emana Estatu Espainoletikan, nire antecedente penal guztiekin, irakurri zizkian gauza batzuk, hor bazo den montai batzuk, informazio bat egia ez dana, eta, bueno, antecedenteak hor zegona guztiz preskribitua daude, espaldiko kontua dire horiek, eta berez, erabakizuela gobernuak kanporatu izan behar nintzela. Ez nuela argi utzi zian, ez nekala inungo deliturik egina estatu txiletarren, baina bota behar nindutela, herritikan bai edo bai. Orduan hor, tentsio uneak egon ziren, momentuan nire gauza guztiak nituen, jaso izan behar nituen nire motxila eta nire gauz batzukin, dokumentazioa berez banekan ordeneia, eta, bueno, ez zitzaien balio dokumentazio hori, pasaporte bartzutela, eta ni momentu enten pasaporteik ez nekan, bizi nintzen etzean nekan pasaporte egin nire maleta guztia, gauza guztiekin, eta esan ziatenez, ez ziatela eramango gauzen bila, zuzenean Santiagora jungo ginela, eta hor hurrengo gunean konsulado espainolera jungo ginela, pasaporte previsorio bate ateratzera, estatu dutikan atera alizateko. Orduan, zuzenean hortikan sartu ninduten kotxe partikular batean, 3 polizi txiletarrekin, eta hor 8-9 orduko bidaia eta gero, Santiago iritsi ginen gaueko ordu batak aldera, zuzenean sartu ninduten Centro de Detención para Extranjeros batian, eta hor gaua pasan nola, lor gutxi eginda, urduritasunarekin,
hori bai, ez dengoen komunikaturik eta denbora guztia izan duen aukera komunikatzeko nereango familiakin eta lagunekin, eta jakinaren gainen jarri nien egorataz, eta hasi ziren beraietan gauza guztiak mugitzen, baita familiar batek gauean zehar bidaiatu zuen autobusean Santiagoraino nire gauza guztiak ekartzeko, herritik atera baino lehen, nire gauza guztiak izan ahal izateko. Eta hala izan zen, goizian etorri zen familiarronek, nire gauza guztiak eman zian, pasaportea berez banekan bai, orduan ez ginen joan ja konsulado espainolera pasaporte hori ateatzea, orduan hor egon ginen itzoiten, etorri ziren egunen zehar bizita desberdinak, ezagutzen ez nuen jendea askoren bizita jaso nituen, bai kolektibo desberdinetakoak, kolektibo de derecho estudiantil baita defensa estudiantil etorri zen nerekin informazioa jasotzera, eta benetan implikatu ziren guztiz sartzeko recursos de amparo epaitegian, eta beraiek izan ziren gehien bat borrokatu zuten azken momentu arte, hori, egoera ilegal bat ematen ari zala benetan nerekin, eta hori bertan bera usteko eta herritikan ez botatzeko. Orduan bizita guztiak izan nituen arratzaldean zehar, baina ari hasi ziren pixkat urduritzen poliziek ikusita azkenean egiten ari zuten lan honek, gazte hauek bere fruitiak ematen ari zitula, presioa egiten ari zula, eta edozein momentuan bertan bera gertatu zitekela egoera guzti hau, eta eraman ninduten aeroportura 9 aldera, eta berez 10 pentsatzen zuten ja hegaldi hartuko genula espulsatzeko herritikan. Eta azkenean hori rekurso sartu eta ez dakiz ema sartu zituzten, azkenekoa gaueko 12 sartu zuten, eta azkenean denbora faltagatik epaiten erantzun ezagatik, azkenean hor gelitu zala, espulsioa emango zala bai edo bai. Orduan hor egoinen, aeroportuan gau guztia, lorik egin gabe, urrengo hegaldia atera zen arte, goizeko 6 arte. Hor egon nintzen denbora guztia bi poliziekin inguratuta, bidai osoa, Santiagotikan Bogotan egin genuen eskala, han identifikatu izan nintzen Kolonbiako poliziangatik baita, eta gero hortikan Madrileraino baita, bidai osoa, denbora guztia bi polizien artean, beretik beraien bien artean egon behar nintzen. Tratua jarrera nerekiko ona izan zen denbora guztia, baina gora deserosoa, eta hor eman zen egoera pixka, eta azkenean nahi zuten beraiek inorez ez konturatzeana, gertatzen ari zen, eta ni hartu nuen jarrera izan zen, benetan jendea ikusteko nortzu ziren beraiek, zergatikan egiten ari zuten hori, eta ze egoera ematen ari zen, erabaki nuen justu Santiago espetxe, zentro de detención hortan nengoenean, etorri zen peini batek, anai maputze batek, eta hau eman zian, hau trailonko bat da, beraien mutile jartzen duten zinta bat, eta hau garrantzia handiko gauza bada, familian zehar sortzen eta ematen dana, eta hau berak eman esan zian, bera nahizula ni eramateana, orduan ezan nion, ni hau jarriko nuela handikan atera baino lehen, eta benetan ez nuela kenduko behintzat Euskal Herria iritsi arte, gure bien herriko indarrak eta energiak bat egin alizateko eta irudikatzeko benetan bidaian zehar, zergatikan eramaten ari ninduten, azkenen konpromisu bat hartzeagatik herri maputzearekiko, eta hori egin nuen. Orduan hori da eman zan egoera, bizi nuena, eta